Beroaldi eta beroaldiaren artean azkenik uztaila heldu zaigu eta horrekin batera sarean zehar irratsaio honen denboraldiaren bukaera hau denboraldi honen azkenengo programa izango da. Beraz, bueno, hor gaude urtero bezala posik oporrak hartzen ditugulako, baino pizkat triste, irratia alde batera utziko dugulako urrengo asteetan. Aste honetan izan ditugunak, azken bi asteetan izan ditugunak komentatuko ditugu eta baita ere pizkat begiratuko dugu azken urteetan eta asteetan gertatu direnen artean pizkat jarraipena egiteko ere daukagun berri batzuen kontuak komentatzeko programa honetan ere. Badakizu da usarean zehar dela, teknologiari buruzko irratsaioa, urrengo, orduetean ez nuke esango, baino urrengo minututan, hori teknologia eta beste kontuei buruz hitz egingo dugun, eta, gurekin bat egiteko ere gonbidapena luzatzen dizuegu, modu positiboan eta rollo honean teknologian murgiltzeko eta batzutan ulertzen ez ditugun berri horiek ere aztertzeko eta komentatzeko. Eta lan honetan murgiltzeko nire aurrean Borja Arbosa daukat. Arratsaldeon, Borja. Arratsaldeon, Iñigo. Esan dakoa, programa honen azken, denboraldi honen azken programa, pasaden denboraldiarekin alderatuta guztiaz ezberdina izango den denboraldi bukaera, baina, bakoitzan tokatzen da, tokatzen dena kasu hontan, 400 bai, zenbaki borobila da, baina ez da 400 bezalakoa, eta aurten ez dugu ospakitzunik antolatu. Beti bukatzen dugu zenbaki borobilekin, bai. Azken denboraldi batzuk zenbat, ez dakit zenbat ja, bukatzen dugula beti oso borobil. Bai, horrela da, eta, baita ere gustatzen zaigu, horrela izatea. Gainera, gaur dauzkagun berrien arte, gauzatxo batzuk egun dira hortik, gauza nahiko irakurri ditut azken aste hauetan, potoloen artean, orain sartuko gara pizkat txitsa gehiago dauzkaten, baino baita ere irakurri dut jendea oso haserre dagoela Europar Batasunak esarritako ez dakit zer garantzele edo zeden kontua produktu txikiei edo prezio batzuko produktuei atzerritik datoztenak, ez dakit zein den movida konkretuki, orduan labur hortik badaukazu informazioa, Borja konta idazu, zen pizkat galduta nago honi buruz. Twitterren ikusi dut jendearen haserrea, baina horretaz aparte
ez dakit, Bai. ez daukat oso argi. Bai, egia da, justo uztailaren lehenean sartu dela indarrean Europar Batasuna jarriko duen, batzuk deitzen diote zerga, beste batzuk deitzen diote arantzel, baina kasu honetan ondorioa izango da Txinatik edo atzerritik, Europar Batasunetik kanpo noski erosten diren edozein produktu, ala nola Temu, Shein, AliExpress motatako produktuak eta 150 euro baino gutxiago dituzten prezioengatik, tasa simboliko hori ordainduko dute, Europar Batasunean pizka bat pentsatu dutelako horrela babesten dutela, imaginatzen dute barne merkatua. Orduan, hemendik aurrera erosten ditugunean eske gainerak uste dut dagoela horrelako muga bat, prezio muga bat 150 euro baina gutxiagoko produktuetan bakarrik aplikatzen dela. Orduan, orain horrelako produktuak erosterakoan Txinatik zein da kontua, prezioa igo dela edo saltzaileak igo digula prezioa edo ona heltzerakoan agentzia tributariari ordaindu behar diogula zerbait edo nola aplikatzen ari da hau badakizu? Bai, erosleek ordainketa hau webgunean bertan egin beharko dute, erosketa amaitzean, edo bestela mesularitza enpresak paketea etxean ematen duenean. Vale, orduan, saltzaileak berak aplikatzen du, bestela ez badu aplikatzen dena delakoa, beti bezala hori muga pasatzen duenean ordaindu beharko diogu mesularitza enpresari, normalean kasu askotan ia gehienetan dela korreos, ez dakit zergatik hor korreos, agentzia tributaria eta movida hauek ondo dauzkaten eta besteek ez, kontuak kontu, hori izango da sistema. Ni irakurri dudan kritika izan da batez ere, hori produktu askotan prezioa igo dela, azkenean etxean jasotzeko prezio hori gastuekin eta bar igo dela, eta hori modu batean zuntzitzen duela AliExpress edo horrelako webgunean kompetibitatea edo abantaia edo, hola cosa. Hor dago gakoa, hau da Brusela defendatu du neurri honen helburua Europako saltokiei lehiakortasun bidezkoagoa bermatzea dela, eta baita ere, sekurtasun kontrolak zorrostasunez betea araztea. Hau da, ez dakit, pentsatzen duten diru sarrerak beraiek jasoko dituztenak, hau da, gutxi gora bera 6.000 milioi euro inguruko biltzea aurre ikusten dute, eta horrekin, sekurtasun neurrien lana egitea Europako instituzioengan. Baina, ikusiko dugu. Logistika eta banaketa enpresan diek loski, aipatu duzu korreos, baina Europa arloan DHL edo FedEx kasuak dira, ohartarazi dute muga zerga horiek kudeaketa administratiboa motelduko dutela. Claro. Oda, jadanik zenbat kostatzen du etortzea pakete bat Txinatik erosten baduzu, depende zen pakete eta ze aplikazio eta ze guzti, baina eta erosle askok atzera egingo dutela ordaintzeko unean, pakete merkeen garai urrestatua amaitutzat emanez. Baita ere esango dizu gauza bat, nire alde batetik ez da berez berri ona produktuen kostea igotzea, bestetik pertsona batzuk erosten dute hainbeste txatarra teknologikoa eta hainbeste mierda, ia nahiago dudala, egia da, mierda guzti hori fabrikatuta dagoela jadanik eta ez erostea ez du esan nahi ez dela fabrikatuko. Epe luzean bai, epe laburrean ez, epe luzean bai, baina alata guztiz ere nahiago dut jendea pizkat etetzea las compras compulsivas y la movida, mesedes pentsau bi aldiz hori kalitate gabeko edo zentzu gabeko produktuak erosi baino lehen. Hori da nire iritzia edo nire argudia honen
alde batez ere teknologikoak badira, plastikozkoak eta ja badira, bueno. Bueno, ia berdin zait, osea, azkenean, olako, eta uste dut programaren batean ere komentatu genula, olako produktuak direla kalitate baxukoak eta ez dutela asko irauten, Twitterren ere irakurri nun Shane buruzko iruzkinak eta bar, kasu honetan arropari buruz, badau jendea ondo zeintzen duela arropa eta seineko arropa irauten zaiola, baino orokorrean kalitate baxuko produktuak erostea oso merkeak direlako, bueno, bai, behar batzuk betetzen dituzte, baino bidea beste bat izan behar da. Badago baita ere jendea arropa janzten duela behin eta gero ja aspertzen dela. Bai, eta produktu teknologikoak behin erabiltzen dituztenak eta gero ja aspertzen direnak. Eta, umeentzat oso ondo hori daramatza. Bai, baina umeentzat... Erosten diozu gauza bat, apurtzen dute urrengo egunean, eta gero ja beste urrengo gauza. Bueno, baina eske apurtzen ez badute, ez doke importantzia zeren urrengo egunean beste gauza bat da indute edozein... Claro, baina bueno, ez badute apurtzen, bigarren eskuko merkatua hor dago. Bai, baina zenbat eskatuko diozu bigarren eskuko euro baten truke ordaindu aldezak gauza batengatik. Esan nahi dizut, bigarren eskuko gauzak oso merke erostea apurtzen badira, bueno, ja bi bizitza baino gehiago izan dituzte, bueno, ondo, baino bestela, ez dakit. No sé, nahiago dut pizkat indartzea kalitatezko produktuak eta alba da presio merkeagoan saltzen badira kompetentzia dagoelako hobeto, baino kompetentzia hori ere kalitatea murriztearekin jutea, bai. En fin, ez da erraza guzti hau, baino hor dago Europar modelo hori non ekoizpen eta distribuzio eta konsumo desenfrenatu bat egiten denean, hori ondorioak dauzka batez ere gure modelo ekonomikoan eta baita ere naturan eta guztian orduan baita ere kontuan hartzeko gauza bat da, eta gero kontatu dugun beste gauza bat, kontatu ez dugun barkatu, beste gauza bat da dela Europar Batasuna eta Txinan arteko gatazka komertziala. Azkenean hau azken kapituloa bat da, baina kotxeen eta batez ere kotxe elektriko, importatzen diren kotxe elektrikoen gatazka hor dago baita ere. Orduan, gure merkatua babesteko modukoan aro horretan gaude, baita ere Trumpek bere arantzela sartzen egunero, gozaltzen ditu arantzelak Trump. Bai, gutxo gara era. Baina modelo ezberdinak dira, hau da, Europar Batasunan egia da orain protekzionismo bide horretara sartu garela, baino, bueno, pixkat sosegao, hau da... Horeka bat aurkitu behar da baita... Bai, eta Europar liberalismo eta protekzionismoen arte. Eta Europar Batasunean uste dut agian neurri batzuk konkretuak, agian ez direla proposenak izango, baino behintzat gauzak egiten direla lasai, debatearekin, akordio pixka batekin estatuen artean, eta bar, no con el lanzallamas. Batzutan akordio eta burokrazia gehiagirekin baita ere hor dago kritika. Bai, batzutan bai, baina bueno, erabaki askarrak baita ere ikusten dugu ze bidera eramaten duten, edo bestela ikusi azken urteetan Trumpek egin duena, nola bukatu den. Oso askar eta azkenean ez oso ondo. Efectivamente. Por cierto, irakurri dut ere, zera, estatu batuei buruz hitz egiten, azkenean Antropiki utzi diotela Claude bertsio berri hori erabiltzea ez dakit zenbat enpresetan edo nola izan den kontu hori, horrela gutxi gora bera, por encima, Bakarrik konfidantzazko 100 operagailu, Amerikako estatu batukoak, noski, izango dute aukera modelo hori sustatzeko eta erabiltzeko, hau da, zutabiok ez du ikuteko. Vale, bueno, pentsatzen... Eta gure entzuleek ere ez,
agian gure entzuleko batek dago ehun operagailu horren barruan eta erabiliko du, baina erreminta hori momentuz Amerikako estatu batuetan bere konfidantzapean geratuko da, eta gainera Amerikako estatu batuko gobernuak beste begirada jarri dio kompetentziari, hau da OpenAI eskatzen ari dio horrelako zerbait bere urrengo modelua ChatGPTren urrengo modelua atera baino lehen. Orduan, estatu batuetan jarraitzen dute modeloaren kontrola bilatzen. Ojo avizor. Ojo avizor. El que aviza no es traidor. Efectivamente. Bueno, horretan ere estatu batuak jokatzen du aldi berean bere protekzionismoa, ez dute teknologia hori beste erabiltzea nahi, orduan saiatzen nahi dira limiteak jartzen. Kasu honetan ere esango dizut, uste dut pasaden programan komentatu genuna, un poco de hipokresia. Hau da, claro, esaten duzu zure herrialdean dauzela hainbat askatasunaren herrialdea. Hainbat askatasun eta hainbat kontu, eta gero teknologia potenteak daudenean esportatzeko, esaten duzu, guretzat lehenea. Claro, bakoitzak bera aitzakiak dauka, beraiek esaten dute askatasuna, bai, baita ere daukate sekurtasun nazionalaren aitzakia, bai, bueno. Baita ere Europa jartzen ditu bere aitzakiak, ez? Bakoitza dauka bere marka propioak. Bai. Beste, begira, Europarekin jarraituz, eta beste hildo batean, labur bilduz azken 8 urtetan gertatu den kontu horrela oso txiki bat izan da, azkenik jakin dugula Googleek 4.125.000 euroko izuna ordaindu beharko duela, behin betiko, azkenean kasu hau itxi delako, azken apelazioa galdu ostean. Europako Justizia Auzitegiak konpainiaren azken errekurtsoa baztertu du, eta 8 urteko gatazka hau itxi dute, esanez, zigorraren arrazoia erraldoi teknologikoak Android sistema eragilearekin zuen nagusitasunezko posizioak abusatu zuela. Sorpresa, mugikorren fabrikatzaileak haien fabrika aplikazioak instalatzera behartzen zituelako. Hori guztiok badakigu azkenean Androiden agertzen zira bakarrik Android Googleeko aplikazioak, fabrikanteek ere bere aplikazioak jarri alzituzten, baina Googlekoak hor egon behar ziren, eta hortik aurrera ere ikusi dugu azken 8 urtetan nola Android software libre bertsioa gero eta eduki gutxiago dauka, eta gero eta ezaugarri gutxiago dauzkala, Googleek integratu duelako AOSP. Bai, AOSP-tik kendu eta bere aplikazioetan integratu dituztelako gauza asko. Azkenean, honen hildoa jarraituz, hau da, Europar Batasunak azkenik berritzi du izun hau, baino hildo horretatik jarraitzen dute gaur egun Android instalatzea Googleeko zerbitzuak baztertuz, ez du esertarako balio. Orduan, izuna bai, kasu hau itxi da, baina ez dakit, ez daukat oso argi ze pentsatu. Pentsatu behar duguna betikoa, azkenean Android ez da, edo kasu honetan Google ez da lehenengoa lista honetan. Google baino lehenago baita ere Microsoft uste dut izan zela lehenengo konpainia handia teknologiaren munduan izan zuena horlako gatazka bere software dela Windows. Hor ezinezkoa edo oso komplikatua zela erabiltzaientzako aurkitzea bestelako programak, adibidez nabigatzailea, Internet Explorer eta hori guztia, pizkanaka aldatu behar izan zuten.
Ba, bueno, eta Epic versus Apple baita ere, gatazka hori, ez dakit 2018 urtean hasi zena, 8 urte horrelako zerbait, azkenean hildo horretatik doa, eta... 8 urte uste zetz, hogei minrumen komentatu genulako bere hasiera orduan izango ziren bost edo alako zerbait, baino, bai, horrelako kasu transformatzaile eta eraldatzaileak ere egon dira, hau izan dela, bueno, bere neurrean baita, baina bai, azkenean Europar Batasunaren lana azken urteetan hildo horretatik ere junda. Eta egia da, ez dakit Androiden orokorrean, baina gutxienez Chromen adibidez, bai egia da bilatzailea orain ematen duela aukera bilatzaile motorra adibidez aukeratzeko. Hau da, ez du zuzenean Google sartzen modu erabaki ezin batean. Ba, bueno, ikusiko dugu ere hurrengo hilabetetan beste kasuren bat horrelako agertzen den. Beste kontuetan ere, WhatsAppeko entorno horretan berri batzuk sortu dira azken asteetan. WhatsApp iragarri duela, edonork reservatu duela bere erabiltzaile izen berria, hau da, martxan jarriko dute telefono zenbakiaz aparte erabiltzaile izenarekin identifikazioa edo profila osatzeko nick bat, aukera, nickname ingelesez esaten den bezala. Esaten dena. Eta kasu honetan, ireki dute erreserba EP bat, eta erreserba EP hori bukatzen denean, erreserbatu duen bakoitzak bere erabiltzaile izena izango du, eta gero erregistroa egiterakoan baita ere hori integratuko da. Lehenengo arazoa izaten da, beste kasu batzuetan bezala, WhatsAppekin konkretuki, hau berandu datorrela. Hau da, ja, mundu guztia daukanean WhatsApp reserva irekitzerakoan, gertatu egin da, pertsona askok reservatu dutela, jende famatuaren eta orokorrean haien erabiltzaile ohikoa ez den izen bat. Orduan beste batzuk topatu dira haien betiko erabiltzaile izena ez daukatela eskuragarri. Orduan, claro, hurrengo pausa izan da salatzea suplantación de identidad eta movida guzti hauek. Metak esan du hau saiatuko direla hobetzen Facebook eta Instagramen dauzkaten izenak hartzen meta kontu bateratua izatekotan erabiltzailea, baina hor ja susmoa hasi da. Hau edozein sare sozialetan gertaleike eta edozein momentutan, hau da Twitterren ja gainera verifikatu horiek klasikoak desagertu zirenean eta ordainpekoak direnez, ja ez dakizu nor den nor, akontuak fidagarriak diren edo ez, eta hortik aurrera, arrisku hori WhatsAppen ere izango dugu. Telefono zenbakia ere ez da berez fidagarria, baina bere fidagarritasuna zeukan erabiltzaile izenekin pixka gutxiago. Interesgarria da zuretzat, Inigo, WhatsAppen izatea erabiltzaile izena? Ez que nire WhatsApp pixkat berdin, gaur egun da erabiltzen dudan mesularitza aplikazio nagusiena, hor a la par, lehen Telegram askoz gehiago erabiltzen duen WhatsAppekin konparatuta, baina orain hor daude un poco a la par, baina eske ni ez dut behar erabiltzaile izena, eske ez dakit, parte batetik ez ezagunekin hitz egiteko, ez ezagunekin hitz egiteko Instagram erabiltzen dut, batez ere gaur egun, baina eske, no sé, ez daukat oso argi nire iritzia, berdin zait asko. Orduan ez zara reserva batean apuntatuko, ez? Ikusten badugu erabiltzaile batek deitzen dena Inigo Sendino, ez fidatu.
Bueno, a ber, saiatuko naiz, zera, nickname erreserbatzea, baino, bueno, eta ni ez nahi zen ez inor ziurrenik libre egongo da, baino, bueno, ez dakit, zerbait behar baduzu deitu. Ez dakit norbait famatua, ez dut gogoratzen nor izan, etxiran uste dut izan zela. Esan zuena, arazoen bat badaukazu nirekin, deitu. Eta ez badaukazu nire telefonoa, ezin duzu arazoen bat izan nirekin. Toa porsako, norbait behar badu nirekin hitz egitea, deitu desala. Eta ez badauka nire telefonoa, eta ez badauka inork ezagutzen nauena nire telefonoa daukana, fuera, ala, jazta, ez duzu nirekin hitz egin behar. Horrela borobiltzen dugu berri hau. Venga. Eta azken asteetan mamitsuena izan dena, izan da PlayStation, Sony liando la parda. Hau da, gainera, aldi berean iragarri zituzten... Non dago gaizka berri hau kontatu behar ditugunean? Bueno, gaizka baita ere oporrak hartzeko zorian dago, orduan ez diogu deitu. Baina, bueno, gure komentarioekin ere nahiko izango da. Bueno, gaizka erdi viral, erdi famatu eginda, esaldi bat esatearren dela erostea ez bada jabea izatea, pirateatzea ez da lapurtzea. Hori da, orduan, bueno, ez da bere esaldia, baina bueno, berak esaten du, eta gu hemen interneteko komunitatean popularra bihurtu den esaldi bat da, eta gainera are gehiago berri hau kontatzen digunarekin. Zer gertatu da, Iñigo? Gu ezin dugu esan esaldi horrekin ados gaudela, baina hor daukazu. En fin, Sonic iragarri du PlayStationeko joko berri guztientzako disko fisikoak ekoizteari utziko diola 2028ko urtarrietik aurrera. Sonic berak, beste ekoiztetxeak printzipioz ez, eta modelo digital soil baten aldeko apostua egingo duela baita ere bere kontsoletan. Aldi berean ere iragarri dute PlayStation Store denda digitala behin betiko itxiko dutela PlayStation 3an eta PlayStation Vitan 2027ko uztailean, hau da, mendik urte betera. Hasiko dira hurrengo abuztuan Mexikon, Hondurasen eta Nikaraguan, baina beste herrialdeetan itxiera hori ere gertatuko da. Hurrengo hilabetetan erositeako jokuak deskargatzeko aukera ere egongo da, baina hori noizbait, ez dute esan noiz konkretuki, bukatuko da. Orduan, alde batetik ikusten dugu hemen bi esaldi hauekin jabetza digitala ez dela ezer, azkenean joku bat erostea ez dizu ematen eskubidea hori izateko etengabe, edo kontsola izorratzen den arte, edo zu hiltzen zaren arte, hori ez da horrela ja. Dena delakoa, adibidez, PlayStation zure kontsola zera formateatzen baduzu edo joku horiek desagertuko dira betiko, ezingo dituzu berriz eskuratu, berriz deskargatu, eta beste partetik kontsola berrietan ez badago formatu fisikoa, ez badaude diskak, ezin duzu zerbait material fisiko izan betirako, diskak ere degradatzen direla eta badakigu, baino azkenean programa honetan, baina etxe honetan jokatu dugu NES batek. Claro, eta jokatu dugu Super Mario. Claro, NESaren kasuan kartutxoak direnez eta txipak direnez degradazio hori ez da hainbesterakoa, baina bueno, horretaz aparte, alde batetik digitalaren kontua epe bat dauka, inork ez digu esaten ze epe izango den, ziurrenik Sonin ere ez dutelako erabaki noiz arte mantenduko dituzten dendak, eta beste partetik diskaren aukerak entzen badigute, azkenean ikusi beharko dugu PlayStation zerbitzu bat bezala. Hau da, hardware bat ematen dizun, edo hardware bat erosteko beharra daukan zerbitzu bat, baino zerbitzu bat. Software as a service. Bideojokoak, bideojokoak zerbitzu bezala. Hildo edo berri hauen kontra agertu dira
hainbat entitate, komunitate eta enpresak baita, harritu nau, konkretuki game, bideojoko dendak honen kontra manifesto bat egin dutela, haiek beti formatu fisikoaren alde egongo direla, eta bar, un poco hipokrita baita, hau da, game batera sartuta, gero eta bideojokoak ez diren gauzak, gero eta gehiago saltzen dute bideojokak ez diren gauzak. Bueno, merkatu hori behera juten delako, azkenean eta bestetik, ez badaude joko fisiokoak, beste bat gauza bat erosi beharko duzu edo itxi denda. Bai, eta bestetik jokalariaren alde eta agertzen dira manifestu honetan, baino aldi berean ere azken urteetan ikusi da nola alde batetik formatu fisikoa nahiko gaizki tratatzen dutela, batez ere bigarren eskuko formatu fisikoa, eta bestetik baldintzak haien bezeroentzako gero eta txarragoak direla. Orduan, txiko, game esaten badu honen kontra dagoela, a llorar a la llorería. Haien kasuan, bai. Besteon kasuan, meme asko egon dira, baita esan Dominos adibidez, edo KFC adibidez, esan hemendik aurrera haiek baita ere bere produktuak formatu digitalean bakarrik emango dituztela. En fin, eta printzipioz Xbox ez dakit honen gatazka honetan kokatu den edo ez dut irakurri ezer, orduan suposatzen dut isilik geratu direla erreakzioak ikusten baita ere haiek ze erabaki hartzen duten, cuando veas las barbas del vecino cortar, pues eso. Orduan kritika gehiegi jasotzen baditu neurri honek, esango dute haiek ez dutela hau egingo inoiz ere. Horregatik esan dut gaizka behar dugula hemen zen, azkenean berri hau testu inguru asko eta asko behar du, ez da bakarrik berri hau, baizik eta berri honen atzean, aurrean, ondoan agertu diren beste berri asko. Badakizu Inigo, adibidez, Europar Batasunaren arloan zegoen iniziatiba bat egiteko lege araudi baten deitzen dela Stop Killing Games, eta iniziatiba hori aurkeztu zen Europako Komisioan, eta Europako Komisioak iniziatiba hori pentsatu eta isladatu zuten ez zutela aurrera jungo proiektuarekin. Hau da, Europar Batasunak esan du ez duela Europako Parlamentuak, ez? Europako Komisioak, azkenean Komisioak dauka deitzen dena iniziatiba legislatiba, hau da, legeak egiteko lehenengo pausua beti etorri behar da Europako Komisiotik. Zu Europan lege berri bat impulsatu nahi duzu iniziatiba ciudadana, o da, biztanleriak, bere firmekin. Alderdiek egin behar dute Europako Komisiotik pasa? Bai, hor dago filtroa. Europako Komisiotik pasatu behar dira guztiok. Orduan, Europako Komisioak iniziatiba guztiak ikertzen ditu, eta gero ja esaten du zeintzuk botako ditu parlamentuaren barruan. Azteko prozedimentu, prozesu legislatiba. Iniziatiba hori kendu dute. Ez dute jarraituko momentuz. Puntito negatibo para la comisión, eh? Bai. Stop Killing Games, señores, badaki dela iniziatiba biztanleriak aurkeztu zuen iniziatiba bat, jokoak beren soportea bukatzen dutenean, hau da, serbidoreak izten dituztenean, enpresa garatzaileak geratzeko kopia fisiko jugable bat. Hau da, zu mantendu alduzun kopia fisiko edo digital, hau da, zure disko gogorrean gordea alduzun kopia bat, baina ez du dena behar ja konektatzea zerbitzari batera, batez ere ez dagoelako zerbitzari batek, edo zerbitzarea agian pribatua komunitateak mantentzen dituztenak, baina ja ez daude enpresa baten edo garatzailearen kontrolpean. Baita ere, beste berri bat jakin dugula aste honetan edo hilabete honetan edo oso gertu da, Grand Theft Auto GTA 6 aterako dela bakarrik modo digitalean, baita ere ez dute diskak salduko, eta imaginatzen dugu urrengo kontsolen belaunaldia, ja kasu honetan PlayStationekin eta Xbox ez dute disko fisikoaren ranura izan, opzionala izan delako, ja urrengoak Xboxen ez, ziurrenik ez. Xboxen uste dute bertio digital. Baina PlayStationen kasuan PlayStationen diska irakurlea jutan zan, komplemento
komplemento bat. Eta ez bakarrik hori, baita ere, iniziatiba horren barruan badaude dendak, DRM uste dut deitzen dela software hori azkenean joko kopia bat, kontrolatzeko sistema, nik ikertzen pizka bat eta berri honi buruz ikusten, CD Projekt daukan denda deitzen dela GOG, Good Old Games, saltzen duela beren bideojokoak digitalean baina DRM-erik gabe. Hau da, zuk, zure kabuz, erosten baduzu, ez dakit, Cyberpunk, erosten baduzu bideojoko hori, jeitzi alduzu, ja, zure arazoa izango da, non gordetzen duzu, hori, diska gogorrak izan, zure kabuz. Berez jeitzita kopiatu dezake duzu edo norra. Eta hor daukazu, zu nahi duzuna egiteko. Egia da, gogen, hasi zirela saltzen, joku zaharrak, eta kasu askotan ja lizentziak kadukatu zirela, eta bar, hori teknikoki posible zen. Orain ere, saltzen dituzte DRM-ekin joku batzuk, baina hildo hori ere jarraitu zuten. Borja, gaur titulola daukagu? Gaur titulola daukagu. Guazen tituloraekin. Titulol. Nekatu bezala esan duzu titulola daukagula. A ber, titulola daukagu, baina kaso honetan imaginatzen dut ez duzu harridura isladatuko, zeren eta nahiko famatua izan den titulol bat azkenengo... Orduan, nire bi aukerak izan aldira, bai, ikusi dut, eta... Ikusi duzu, ziur, eta jende asko, baina ikusi ez duten pertsonek, nire ustez, ikusi behar dute. Vale, orduan, hori izango da aukera bat, eta bestea izango da melapela. Izan leike, baita. Orduan, konta idazu, Borja, ze daukagu eskuen artean. Titulolen protagonista bitzekin esan daiteke, eta ja, bestela guztia jarriko duzu. Venga. Bertin Osborne. Hostia, bai. Badakizu ez? Bai, gustatu zait, baina ez zait gustatu, eta... A ber, baina ez. Baina titulol da. Kontua da. Arazo, hemen dauzkat, arazo tekniko eta politikoak. Utzi kontatzen eta gero ja botatzen duzu mierda guztia. Ez que ez daukago ez da denbora asko. Seguro. Venga, picadito. Bueno, Espainiako telekomunikazioen merkatua astindu du Española de Telefonía izendako operadore virtual berria. Eskimen honen buru Bertin Osborne abeslari eta aurkezle ezaguna dago. Beste lau enpresariekin batera, baina Bertin Osborne jartzen du bere irudia, bere itxura. Gainera, eslogan aia da, las cosas bien hechas, las cosas a derechas. Es que ya hori azteko ez, baina bueno, jarraitu. Bueno, kompainia kainean aurkeztu zen modu ofizialean eta Movistarren sare estaldura erabiltzen du zerbitzua emateko, bere balioak partekatzen dituen jende lokalak egiten duela azpimarratzen dute, eta tarifak baita ere izare hori esladatzen dute Colón, Becker, Murillo edo Espainia bezalako izenekin deitu baitituz. Baina ere proiektua polemika singuratuta iritsi da merkatura, batez ere fakua kontsumitzaileen elkarteak hainbat salaketa jarri dizkio jada enpresari 5 legetan ustezko irregulartasuna antzeman ostean. Horrez gain adituek nabarmendu dute eskaintza ez dela batere lehiakorra gaur egungo merkatuan, izan ere antzeko zerbitzuak askoz merkeago aurki daiteke beste operadore arrunt batzuetan. Baina ez dira espainol hainbeste. Dira patriotismo España, joder. Bueno, orduan, arazoak alde batetik, obviamente, las cosas bien hechas, las cosas a derechas, pues vale. No. Pues no. Orduan, alde batetik hori ez, eta bestetik es que nos mienten a la puta cara. Hau da, abiadura test bat jarri dute haien webgunean esateko begira zure operadoreekin ze abiadura daukasun eta gu eskainiko dizugu abiadura asko zobea. Test hori faltzua da. Basikamente egiten du zenbaki bat hor jartzea aleatorio, at random, eta esaten dizu 40 mega dituzu, gurekin 300 izango dituzu. Mentira puta. Hori alde batetik. Bestetik, esaten dute baita ere, hemendik hartuko dizutela telefonoa, arreta telefonika izango dutela 24 ordu, hemengo jendearekin, eta bar, bot bat hartzen du telefonoa.
Eta Baina bota Espainiarra da. dakit. Esaten du Viva Espainia telefono deitzen duzu bakoitza. Ez, gainera esaten du rollo, froga egingo dugu zuzenean. Buenos días y Viva España. Olako zerbait, froga egingo dugu zuzenean. Orduan, hau guztiz gaizki dago. Baina, es una puta vergüenza. O sea, Iño, Espainiarra izatea ez dauka presiorik. Bueno, bai, haientzat, bai, 40 euro hilabetero, edo lako zerbait, ez dakit zenbat diren tarifak, sartzen ari naiz webgunean, quiero matarme, de verdad, hau ezinezkoa da. Begira, Orain zuzendu dute, eta orain webgunean jarri dute atención, 24 orduz gure iaz. Gainera, deitzen baduzu, ezin du sinetxea egiten nahi dugun. Baina, bueno. Hola, soy Marina, asistente virtual de Española de Telefonía. ¿Cómo puedo ayudarte? Orain ez du esaten Viva España. Bueno. Aldatu dute. Bueno. Azkenean salaketak egin dute. Nola zen Santiago Oskalek esaten zuena lo de derechitako barde, hauek izan dira derechitako barde. Claro, hainbeste kritika jaso eta ja esan dute, eske gure telefonoa ezin du esan hartzerakoan Viva España, eta en fin. Uste dut gaur esan dugula Espainia inoiz baino gehiago. Zarean zearen ez da inoiz hainbeste Espainia esan ez programa batean ez inoiz. Ez dakat estatistikarik. Nire esango dizut bai, toda historia ez dugu esan Espainia gaur bezala. Espainia. Sarean zehar Creative Commons aitortu ez komertziala 4.0 nazioarteko lizentziarekin banatzen da. Gurekin harremanetan jarri nahi baduzu email bidez egin dezakezu info@sareanzehar.eu helbidean. Entzun gure programak irubebikoitza.sareanzehar.eus webgunean, baita iVoox, Spotify eta Apple Podcast plataformetan ere. Bueno, bukatu dugu programa hau surrealismoa singuratuta, sarean zearen betiko hildoan. Borja, egia esan da, programa honetan ez dugu egingo beste bat denboraldi batzuta egingo duguna, hurrengo denboraldia egongo den edo ez, eta egongo zaren hurrengo denboraldian, aurten benetan, atsedena behar dugulako, eta ja iraian iragarri behar duguna. Beraz, momentuz, opa dizut, uda onona pasatzea, eta gozatzea atsedenaz, behintzat irratian, atseden laborala eta bar ez dakit izango duzun, baina, badaukazu baita ere gozatu. Berdina esango dizut Inigo, eta baita ere entzule guztioi, ondo pasa oporretan, oporrak baituzu, bestela, ondo pasa udan. Hori da. Eta baita ere eskerrak eman behar diogu Mikel Carmonari berrikuspen teknikoan egon dela, eta irratietan dauden produkzio eta teknikari taldei programa honen misioa posible egiteagatik denboraldi oso honetan zehar. Zuei entzulei ere, opa dizuegu hau da onona pasatzea, hael baduzue eta nahi baduzue teknologian konektatuta jarraitzea, deskonektatzea ere gomendagarria da, beraz bata edo bestea ondo egongo da, eta horrela nahi baduzue kontaktuan jarraituko dugu gure webgunean, sareanzehar.eusen. Eskerrik asko eta hurrengora arte, agur!